Bueno, Begoña, ezagutu dugu Elbira Zipitriaren aurpegi bat, hain zuzen ere euskaraz klaseak ematen zituen irakaslearena, baina ez zen bere aurpegi bakarra. Izan ere, goiz eta txaldez klase ematen eta aurrekin ibili ondotik, iluntzean magisteritza egin berri zuten emakume gazteekin elkartzen zen, zertarako ikastola klandestino berriak zabal zitzaten. Zipitriak eta bere ondorengoek zirrikitu legal baten babespean garatu zuten euren jarduna. Izan ere, lege frankistak irakasle tituludunei baimena ematen zien 9 urte arteko umeei etxe eskolak emateko. Beti ere, asko jota 10 laguneko talde txikitan egiten bazuten. Hortaz, benetan ezkutatu beharrekoa etzen etxean irakaste hutsa. Euskaraz aritzea bera baizik. Guraso gehiago eta gehiagoren eskariak jasotzen hasi zela ikusita, andereño berriak formatzeko beharraz jabetu zen eta halaxe hasi zen hainbat emakume euskaraz alfabetatzen eta hezitzaile izateko prestatzen. Irudika dezakezunez, guzti hau erabaki horra zen. Izan ere, Elbira Zipitriak pixkanaka emakume gazte guztiei erakusten ziena, hauek gero erabiltzen zuten auzo eta herrietan ikastola berriak irekitzerakoan. Baina nik neuk kontatzea baino, nahiago dut protagonista haietako batek konta diezagula. Primera. Kontxita Beitiak 19 urte zituen Elbira Zipitria ezagutu zuenean, eta horrek erabat aldatu zuen Kontxita. Izan ere, hortik aitzina, irakaskuntzari dedikatu zion bizitza. Kontxita, nola ezagutu zenuen zuk Elbira Zipitria? Egun batean eraita etxea zijoala, ezagun batek, esan zion, aizu, zure alabak magisteritza bukatu du, ezta? Eta bai, eta ze asmoa dauke? Ze asmoa izango du, oposaketak egin eta ez zaio bat ere gustatzen, baina eskola nazional batea jun beharko du. Eta esan zion, bai, Elbira Zipitria gogoratzen zea garai baten. Elbira Zipitria, nire aitak ezagutzen zuen Elbira Zipitria. Hemen dabil, ikastola jarri du bere etxean, eta etorri ginen beragana, eta oso ongitorri zabala egizian, oso ona. Eta magisteritzara egin dezu, eta horren gaztea izan da, eta bai. Ufa, oso basati da behin kantauri gaur, Bataiatu gaitu. Kolegioan euskara galdua zenuen? Era bat. Zer dela eta edo? Era bat. Eze no lehiz egin nun euskeraz. Nik izaka pila bat jaso nitun, izizpaean neuken gordeta. Euskerak ez zuela gramatikarik. Euskeraz ezin zala gauza importantenetaz hitz egin, ezin zala ikasi, horrelako gauzak zabaltzen ibigizien. Eta Elbirak nola hartu zuen hori zuk euskaraz ez jakitea? Ez, oso ondo. Eta galdetu zidan. Eta zenba denbora gutxi gora bera galdu zen duela euskara. 2-3 urte edo horrela izango zen. Eta, beste 2 urtetan berreskuratuko dugu. Eta 2 urte horietan berak irakatsi zizun berriro euskara? Eta ez hori bakarrik, irakatsi zidan euskara, eta gero 2. urtean bere ikastolan praktikak egin ditun. Eta ordu nila liuratuta, arrapatuta gelditu nintzen, ez? Baina baldintza bat jarri zizun, ez guzti hori posibilitatzeko. Etorkizunean? Handeren izango nintzala, eta ikastola bat jarri behar nuela, nahi eta nahi ez. Eta berak zeuken bezala, pasaiko nire gurasoen etxean, nire etxean. Eta hori gainera, egun zehatz batean abiatu zen? Kaudillon eguna. Eskola guztietan jai izaten zen. Eta orduan, lehenengo aldiz, nire ikastolean lan egin zen. Etxean antolatu zenun gela hori, klasek emateko nolakoa zen? Deskribatu ezaguzu. Nire logela, arbel eder bat jarri nun, eta han egin zezaten lana umeek, zenbat ume gutxi gora bera? Lehenengo urtean 5. Kostata, gaina. Bai, nire ama juten zan merkatura erosketak egitea, eta euskera hitz egiten ikusten balin bazu norbait horrela, orduan beren gana juten zan, eta nire alabako lako eta olako proiektua dauke, eta horrela izu.
Bueno, lehenengo klase haietan, izkutuan ibili behar izate horretan, ze gauza bereziren bat egiten zenuten, nola zen izkutuan ibiltzea? Bueno, 5 ume horiek 5 minututan sartzen ziren. Lehenbiziko minutuan bat sartzen zen. Banan, eta mugimendu hundirik soma etzedila. Gutxienez, minutu bat abesteen gandik, ez konturatzeko inor zerbait gertatzen zala etxe hartan, ez? Askok pensatzen zuten esan nahi de bizilagunen artean. Umeak zaintzen edo egin itzala. Profesora de idiomas naiz, Bai, esan. Inoiz ez zituzten harrapatu? Elbira Zipitria inoiz bez. Baina estadu frankistaren botereak ari ziren. Eta ondorenko kasu batzutan bai, atxilotuak izan ziren. Ni konturatzen nintzen, eginduztela pixka bat, emakuma erdi sorginak, nio horatzen ez egun batean, Kalifornian, pasegon hemen kafeteri famatu bat, eta Kalifornian esanean, mutil talde bate, banian diren jo nintzela. Ai, ama, alde izuten. Bai? Egun horretan etzen uligatu. Egitan. Baina beldurra igual zuen aldetik, bai, ez, pixka klandestino moduan ibiliko zineten? Bai, ez, pixka klandestino ez, klandestiniko osoa. Bai, begira, nik bildurrik ez nun pasa, neregatik ez. Zen olako valentia ikaragarria zuten gurasoek, olako erabaki bat hartzeko. Eta gurasoak insumitu batzuk izan ziren, benetako insumituak. Eta gero, momentu txar bat edo pasatzen ari balin baginen... Baina zer da momentu txar bat? Bueno, polizia balin bat zebiltzen Andereñoen atzetik, edo zerbait horrela gertatzen zanean, Elbira berak ere bizatzen zidan. Eta orduan oso ondo konpontzen ginen, deitzen nion ama bati, eta hemendik aurrera 3 egunetan edo zure etxean egongo naiz, klaseak ematen, zure etxean emango nitu. Lekuak aldakorrak ziren, Claro, bai, defentsa. Aldatu egiten genuen. Andereñoen artean bazenuten harremanik saretuta zeundetan? Ez. Oso bakartia izan zen lanura. Andereño izaten hasi nintzanean, 5 andereño bakarri ginen, ez ginen gehiago. Transizioa gero hori erabateko ezlegaltasunetik tolerantziara eta legaltasunera nola izan zen? Elizaren bidez, arkitu genuen jende jatorra, Elizaren barruan. Pensatu nun, iritsi zaleia momentua euskera plazaratzeko, ez? Atera inbar gendula gure etxeko txokotik. Ia jarri gendun, hortxe bertan, hor, tapatuta dagoen etxe hortan, hori izan zan lehenengo Zurriola. Eta 60 aurrekin zabaldu genuen, ia 68garrenean, Hirurogei aur bagenitu nia borduari irekitzeko. Baino ez gendun lehiorik. Ez gendun argirik, ez gendun ventilaziorik. Ordu nila inspektorea ere etorri zan, gure gana, egun batean. Baina esan zian, begira, nire asmoa benetan hau legalizatzea da. Eta jesuita batek, Aita Elizegi, 4 iloba zituen nirekin ikastolan, hemen ikastola honetan bertan, aztertu egin zuen Aita Elizegi, eta Elizak bazun posibilitate guztiak, nahi zituen eskola guztiak jartzeko aina, eta orduan gure lehenengo ikastola haiek, ja lokaletan eta eskola parrokialak zidan. Tamalez, nik ez dut ikastola batean ikasi. Baina nire semeak bai. Atzo, behaiekin komentatzen, baitugu oramen asko. Nekane, Sokorro, Maria Pilar... Nire ama Isabel. Itziar, erizaina, ume guztiak zentzin zituna eta batzen zituna amatxulez. Eta zuek, balduzue guztoko Andereñoren bat. Bai, Andereño Joana. Andereño Joana? Bai. Eta zer gaitik? Atxeak kabezalak egiten zituen, konturatzeko zeitz zeramaten atxe eta non, eta momentuan oso barrigarria iruditzen zitzaidan, baina gerora konturatu nintzen oso baliagarria zela. Guko ortografia faltarik ez. Begoña
Begoña, uste dut ez dizudala orain arte galdetu, baina zuk nonik hasi zenuen? Nik kolegio batean, katolikoa, monjena. Barruti nolakoa zen zemotako irakaskuntza edo... Nik orokorrean, eukenun hezkuntza nahiko ona. Noski, neska bakarrik, etzen misto, rigidoa. Gu erderaz, gu euskera... Espainera hutsez, ez? Espainera hutsez eta gure gauza, gure kultura, gure historia, zero. Ba, ikastolen realitatea beste bat zen, andereño guztiaiek argita garbi irakaskuntza eredu berritzailearen aitzindariak ziren. Gerra zibiletik iesi Lapurdin pasatako urteetan, zentsura frankistatik urrun, Elbira Zipitriak eskola eredu berritzailearen aitzindari ziren pedagogo eta humanisten idatzietatik ikasi zuen. Maria Montessori, Adolf Ferrier eta Ovide de Crowley, adibidez. Espainiako eskola nazionalak eta kristau eskolek ordezkatzen zuten eredu hermetikoaren aurrean, ikastolen mugimenduak heziketa misto eta esperimentala zuen oinarri. Andereñoek ulermenean eta logikan sakondu nahi zuten. Haurrek sormena eta gaitasun komunikatiboak eta ingurumenarekiko harremana izatea bermatu nahi zuten. Heziketa euskalduna eta oso katolikoa. Lehenengo zatiketak iritsi ziren arte behintzat.